txikitatik eskolanak egin ditut, hau da, nire sormena beti saiatu naiz egiten, hori bai, tindatu kamisetak, hori gogoratzen duzu tinteak Iberia tinteak eta hor urberotan, eta hori orduan beti egin dut, hori amak esaten zuen edo, bueno, inoiz izorratu nituen gauzak ere probatzen eta hori. Orduan, alabazan ja, ez dakit, bidean edo hasi nintzen, ja, izan nuen horako Marisorgin marka. Ez dakiz zer, inguma eskulanak, euskaltegi edo euskara eskolak ematera ez nintzela bueltatuko ja. Eta Ardi zeneukan ja? Argi nuen, baina agian urte hori izan zen apur bat, hori ideia buruan izateko, beldurra jakina. Guk hau zerotik sortzen dugu. Oihalak erosten ditugu edo inprimatzen ditugu, batzuk, hori estampatu batzuk edo, eta gero guk geuk inprimatu, josi eta sortu, ezta? Honena, jendea, bezeroak. Bai. Azkenean, bezeroi deitzea, izena aipatzea eta Ezagutzea, hurbiltasuna. Gauza batzuk ematen dizkizu beste toki batean edo beste leku batean hori lan egiteak ematen ez dizuna. Ez? Eta azkenean hilabetea bukatzean egun batzuk txarrak jakina leku guztietan bezala, ezta? Bai. Baina beste egun batzuk eta zuk hori egiten duzunean balantzea diozu. Bale, venga, baina, ostras, aurrera egiten dut eta, venga. Ez dago besterik gainera, ez dago besterik. Ez, hori da, azkenean, eutzi behar diozu.